Hemen nago. Ez nauzu ikusten, baina ia denbora osoan entzuten nauzu. Ohartzen ez bazara ere, txikitatik izan oso bide lagun. Zure ondotik segundu bakar batean ere aldentzen ezten lagun fidela naiz. Kalera bultzatzen zaituen piztia naiz. Kaleak kolorez betetzen dituena. Iluntasunik ilunenean gordeta izan ote denbora luzez. Ni nahiean ibili dira behin eta berriz. Baina ez dute lortu. Jendearen ahoan bizi naiz. Zure ahoan. Bizilagun duzun emakumearen ahoan. Ogia saltzen dizun gizonaren ahoan. Zure arbasoen ahoan. Urrun dauden horien ahotan. Musika letretan eta liburuetan aurki nazakezu. Telebista zein irratian ere agertzen naiz. Zure herriaren zati oso garrantzitsu bat naiz. Enazazu hiltzen uzi. Nik egun bat baino gehiago daukat. Abenduaren 3 ospatzea baino gehiago merezi